Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara. Urriak 13 dugu gaurkoan ostirala, eguna ezagun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzuek. Gaurkoan ez dugu Ainoa gure artean, beraz ez dugu efemeridea, agenda eta guraldirik izanen, baina egunero bezala ez gaitezen Aitziber Iturriaren eskutik lerroburu nagusiekin. Ikus ditzagun eguneko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Gaurko albisteekin hasteko, Puigdemonten esfortzua aintzat hartu du Nafarroako gobernuak. Elkarrizketarako dei irmo eta ausarta egin du foru exekutiboak, asteartean Generalitateko presidenteak horretarako bidea zabaldu zuelako. Eta demokrazia eta erabakia lelopean ehunka lagun atera dira kalera, Kataluniari babesa eta elkartasuna adierazi asmoz. Bertzalde euskararen ofizialtasuna eskatzeko dinamika abiatu du kontseiluak eremu mistoko 6 udalerritan, tartean Iruñan. Eta aurrera eginez albisteekin alternatiben herria hirugarrenez egingo dute ekainan Iruñan. Eredu alternatiboak ezagutzea eta herri aktibazioa dira helburu nagusiak. Urtebetean Nafarroan 1,1 igo da inflazioa elikagaien eta edarien prezioengatik. Foruzaingoak eta Polizia Nazionalak 14 pertsona atxilotu dituzte Nafarroako enpresa eta lapurretak egiteagatik. Eta albisteekin bukatzeko 2018ko lan egutegiak 12 jaiegun komun izango ditu Nafarroan. Eskerrik asko Aitziber Iturria, eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik. Orain egunkaretako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario Navarra egunkaria. Lerroburu nagusia hauxe dio, Nafarroan soilik etxebizitzen 9%, ITV derrigorrezkoa formalki egin du. 50 urte baino gehiago dituzten etxebizitzek egin behar dute eta abenduaren 31an amaituko da aipatzen dugun epe hau. Bestalde gaurko argazkiko protagonista osasuna dugu, izan ere lider baten sendotasuna horrelaxe izendatzen dute argazki nagusia. Argazkian Unai Garzia jokalaria ageri da gol bat ospatzen, Albazeteren aurka 1-0 irabazi zuen osasunak eta pozik lortutako garaipenarekin. Bukatzeko beste lerroburu txikiago batek, hauxe dio, 27 enpresetan lapurtu zutenak atxilotu dituzte. Aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin, lerroburu nagusian gaurkoan osasuna dugu protagonista nagusi eta argazki handi batez lagunduta, lider sinesgarria, osasuna 3 puntu lortu ditu Albazeteren aurka, 1-0 izan zen garaipena eta hortxe ageri zaizkigu gola ospatzen gorritxoak, jokalari desente ikusi daitezke. Bestalde Nafarroan 3 hilabetetan menpekotasun zerrendak 125 jaitsi dira eta horren inguruko datu gehiago ematen dituzte. Beko aldean lerroburu txikiago batean atzoko festagunaren inguruko titularra dugu, urriaren 12ak Espainiaren batasuna erakutsi du prozesen aurka. Eta amaitzeko, Ultzamako Parke Mikologikoak 10 urte bete ditu egun hauetan. Bestelako kontuak gaurko garegunkariko azalean, lerroburu nagusian Kataluniako kontuak ANZ independentziaren suspensioa altxatzea eskatu du, 155. artikuluaren aplikatzek ekarriko lituzkeen arriskuetaz ohartarazi dute KUP alderdiak eta Omniumek. Bestalde gaurko argazkian honekin zerikusia duen irudia ikusi dezakegu, atzo Iruñan manifestazioa egin zen demokrazia eta erabakia lelopean. Eta bestalde beko aldean gaurkoan erreportaia ekarri digute gara egunkarikoek, amnistiarenak definitiboak izan ez ziren egunak. Katalunia protagonista nagusi berri egunkarian ere,
Hauxe dio lerroburuak, ARV bikoitza polizia gehiegizko indarra erabili du Katalunian. Urriaren batean gertatutakoa ikertzeko ardura nazioarteko erakundeek hartza gomendatu du Amerikako Estatu Batuetako gobernuz kanpoko erakundeak. Gasteizeko manifestazio jendetsua ikusi dezakegu Demokrazia Stop Frankismo lelopean. Bestalde, bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik kultura kontuak, izan ere 40 euskal zinema bilera hasiko da bihar Lekeition, eta bukatzeko Frantziako kontuak, izan ere langabezia sariaren zabaltzeaz eztabaidatzen hasi da Macron. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak, Amaia Izko abokatuari elkarrizketa egiten diote gaurkoan, Altsasuko istilua ezin dela terrorismotzat jo, frogatuko dugu epaiketen, halaxe diote bere hitzek. Bestalde, Iruñerriko mendiak Elizato mendia, Ultzama eta Arga ibaien artean, eta bukatzeko euskararen ofizialtasuna aldarrikatzeko dinamika bat jarri du abian kontseiluak. Urriak 13 dugu gaurkoan ostirale, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasiko gara, auzoetan jarduteko bigarren planak Milagrosako Edusi eta Sanduzelaiko erdigune programekin batera, batkako 81 milioiko inbertsioa izango du, 2016ko inbertsioa baino 124,5 gehiago. Bestalde, Europako Stardust proiektu abian jarri da Iruñan, 9 herrialde desberdinetako 55 pertsona lanean daude horretan. Hiri adimentsuak egiteko ideiak elkartrukatu dituzte egun hauetan. Bestalde, 6.550 ibilgailuk izena eman dute alde sarrera sartzeko kontrol sistema berrian, normaltasuna protagonista nagusi. Iruñeko udalak Pio 12. etorbidearen inguruan eginen diren bileren egutegiaren aurkezpena egin du. Datozen egunotan gaia lantzeko topaketa desberdinak eginen dira. Kontu gehiago Iruña aldean, Catalina de Oskari Izarte Eskolako 101 obra ikusteko aukera egonen da Kondestable jauregian azaroaren 11 arte. Eta Santa Maria Larreal Abesbatzako ahots baxuen kontzertua izanen da gaur Kondestable jauregian arratsaldeko 8:00. Eta bukatzeko eraso sexistak saihesteko kanpaina abian jarriko dute Lezkairuko jaietan. Aurrera egin dezagun Atarrabiarekin ostiralero egiten dugun moduan, Gaztelekua ezagutzeko aukera izanen duzue ate irekiko jardunaldia urriaren 19an antolaturiko hitzaldirako gonbidapena luzatu nahi dizuete. Aurkezpena Gaztelekuan izanen da arratsaldeko 6:00, lehenengo saioa eta bigarrena 7:30. Lankidetza proiektuaren jarduera zikloari dagokionez, Cuando tu materia deviene desborde, ibilaldia elkarrekin proiektuaren aurkezpena eta mokadutxa izanen da urriak 14, larunbata honetan 11:30 ordu2etara San Andres Errotan. Eta kontribuzio eta zerga bateratuak 2017ko bigarren 6 hilabetealdiari dagokionez, ordainketa egiteko borondatezko epea 2017ko abenduaren 20an bukatuko da. Eta bestelako deialdi eta diru laguntzak izanen dira euskara ikasteko eskatzeko epea urriaren 30an bukatuko da. Eta bestelako deialdi bat ere badute Atarrabia aldean, Antxo 6. jakintxoa Nafarroako ikerketa beka kaleratu dute, eskaerak eta gainerako agiriak aurkezteko epea 2017ko urriaren 31an bukatuko da. Eta beste tailer baten berri eman behar dizuegu, umorea, barrea eta emozioak doako tailerra izanen da emakume zein gizonezkoentzat, izen ematea 012 telefonoan, irailaren 25-tik urriaren 17ra. Eta besta jira, 22. argazki lehiaketa ospatuko da Atarrabian, lanak aurkezteko Atarrabiako kulturetxean egin behar duzue, urriaren 9-tik azaroaren 10ra. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera, bi deialdi desberdin izanen ditugu, batetik establezimenduetako errotuluetan euskara erabiltzeko diru laguntza deialdia, eta bestetik euskara ikasteko diru laguntzen deialdia ere kaleratu dute 2016-2017 ikasturtei begira.